2010ko urriaren 22an abiatu zen laugarren danbaka musika lehiaketa. Hori be, aurreko hirurak moduan Elgetako espaloi antzokixan. Goiena komunikazio taldiak eta Elgetako goibeko euskaltzalen topaguneak elkarlanien antolatuta. 18 talde lehiatu ziren aldi hartan. Debagoieneko ez gainera, Debabarrenekuek eta Durangaldekuek. 5 kontzerturen ondoren, urtarrilaren 14an, Ondarroako xarma taldiak, Arrasateko Bergarako eta Soraluzeko kide susatutako Despreziok eta Bergarako Lorguitzek jokatu abien finala. Jul Bolinagak, Iñaki Bengoak, Amaia Arriaranek, Julen Arbaizak eta Iker Barandiaranek osatu abien epaimaixak Ondarruko xarma taldiari emunutzien sari nagusisa. Eta Bergarako Lorguitz taldiari barrez Debagoieneko onenarena. Danbaka musika lehiaketa esaten dotzuetenian, ze oroitzapen datorkitzue uane zuri burura? Ziran, dakar rekuerdoa ez energia, ez? Hor zan, azten zan, da zan, txute bat. Energia, da niri kartzen duztan. Gorka, zuri? Niretako pixkat uganek izaten dagoen arira, ez? Guretako zan, gu bertan gabizen lanian, eta sensazio asko zian, azkenean zan jende asko ezautu, jende barrixa, bertan lanian gabizen nontzako bebai, zan aukera ona bebai. Generalian, aparte gero musikaritzen dako bebai, nik ustot estena iso oso ona. Zeu zinean batetik ez da antolatzaile taldeko kide bat, zeu zinalako, espaloiako kide, eta langile bebai, honek esango ere dut, danetitoko jatzula etxia. Adibidez, afaitzen emutia bebai, segiro goten zan afal ordutan adibidez. Danetik, guk eukitxek inoan tensioa atzaldeko lauretatik, ez gu bukatzek inoan eguneko menua ematen ginoan, eta ia tortzen zian Goienako kaseta isok etortzen zinaten ja, antzokira ja leku hartzera, ez, eta pentsau, atzaldeko lauretatik, gabeko ze ordutan bukatuko zen danbaka kontzertu bat, ordu bat erdiak, ordu bixak, hor inguruan, gauza asko, ez, ensaiuak, talde bakoitzak proba txekixak itxeitxuan, eta gu batzian ibiltzek ginen, imagina, lau baterixak zabazen orduan, horren dago leku haitzen, musikarixekin eurekin tratuan, eta momentuan eta kareinoa moten, ez. Eta gero kontzertuak hasten ziren, eta ez dakit zu batzutan egongo zinean tabernan, barran, launketan, beste batzutan uste dut argiteknikari bebai, ez dakit panik kontzertu asko ikusi eta entzun zeuden. Ikusi gero Goienako, resumenetan, bai. Ostia, nazelenean Goienako elkarrizketan da holan. Gu gitxekin joan nazan, hori, nik kasu honetan argiteknikari lanetan ibiltzen nintzen, gero ez dena izuan bebai pixkate Goienako kaseta izen bete beharretara, generalian, bizkatanetik itxegin joan. Ubanezuek Gaztelupeko hotxaken bai okarrez banabel bigarren eta hirugarren edizioko diskuak aterazen dituzten, irabazlien diskuak. Zu edo zeure lankideak izaten ziren hemen? Kontzertuetan? Ni askotara etortzen nintzen. Tortzen zinean? Bai, danetara ezin dut esan, seguramente ez, baina askotara. Eta gure lankideak batzuk seguro danera tortzen ziren. Gure papela esan taliekin egotia eta azkenian zan, dana irabazlia zeuan ian, orduan sartzen ginen gu, ez? Baina, beti gustatzen jakun basaltza hori, ez? Hor zeuan denpora epe ban, ezke baiaran zeuan, musikan pasatzen zeuana, hor zeuan, orduan, pizkat salia bat zinean eta jarretzen, ezke horregon bila zinean. Hor txegoen saltzia, ezta? Hor zegoen saltzia. Horren, etzan bakarrik ogibidetik etortzen zinela etan bakarra, saletasunetik asko? Bai, musika, ezke oso giro ona egote zan, bai. Lagun onak ingendu zen guk hor. Lagun onak? Bai. Mantentzen dien lagunak? Bai. Eta talde askokin harremana be bai. Ados, seinale hona da hori. 2010ko urriaren 22an, kokatu gaitxe zen data horretan. Orduen txas izan, laugarrena. Taularen gainean Bergarako Latox eta Lorguitz, eta Arrasateko Bergarako eta Soaluzeko kideak ez zituen Desprezio, eta laugarren taldea Oñatiko Black River. Hau da, hasiera potentia. Kontuan izan da, urte asko pasau diala, ez? Kiston bariadia onzala eta kontzertuan eta gauza asko zian, da hori
Eta lau gainean bizitzia holan orduan epokan, bueno, guretako lujo bat. Bizitzia eta kalidadiakin, ez? Taldiak etortzen ziren oso preparatuta, ez ziren etortzen ora, ez etortzen ziren landuta, eta soinu ekipoa kondo sonatzen zeban, argixak zeren pentsatuta, Javi Ubia zegoan diseinu bat da bereziki, oza, zan... Eta esan duguna, ez, lehenengo kontzertua da azkenien gero segidan etorri ziren danan erakusle estilo asko eta garai hartan eguenaren, eskaparate, ez? Guan ez zuretzako be, izen zan hor sorpresarik. Bai, eta gero gainera, lehen egon naiz ez, pentsatzen, irakurtzen ze egon ziren da. Nik usten dut, danbakazala, momentu horretan, Euskal Herrixan musikalki gertatzen zeuanan, reflejo bat. Ezan txampiñoi bat aparte, ezan, de repente, hau indabe eta, marzianada bat, ez? Ez que zeuan gertatzen musika panoraman, zeukaun hemen aukera ikusteko epe baten, estiluak, zela joan ziren emakumeak agertzen, bebai, ez? Momento baten, hizkuntza aldetik, bebai, zeuan gertatzen panoraman, zeukaun hemen reflejoa. Finala gero izan zen, urrengo urteko urtarrilaren 14an. Xarbaren alde egin hauen epaimeixak, zeuek, epaile lanak zalantzan jarri barik, baina bat zetozien. Nik uste dut, bai, normalian estiluak epaimaiak orduan gu ginen atzian, ez? Baina, gutxiko erabera, estilua nik epaimaiak erabaki batzukin ondo ikusten aban, talde batzuk ondo aukeratuta, eta bestiak atzia lagabarik, kontuz. Zatzut, beste danek lan hona inda, baina generalian, bai. Ni akordatzen nahi zuzeneko hori, azkenengo eta izan zen oso potentea. Oso ona, bai. Oso ona. Eta lehiaketa bazan, eta dudabarik, sari bat horreuen fokuan, baina lehiaketa bat baino geixau, esala esango dugu, ez da, erakus lehio. Bai, nik usten dut, talde bat eukitza eta alako gauza bat eukitzea, ja data batekin, ja behartzen zaitxu lan bat eitxera, preparatzera. Eta urtengo da telebistan, beraz, zaindu biozu ez bakarri musika, bebai estetika, da aukera, ezke da, vamos, da... Niretako, barkatu, lujo bat, ez? Lujo bat. Guk, gemen lan itxekin joa, baina, karo, imaginau, antzokiko estena honen neurrixa ikustu zelakoa, oso txikixa da. Hor, derrepente ikustia etzakizen bat talde bat amaztian atzetik, zainduta, estenografisa batekin, argisa zainduta, telebista bat, gero urrengo hastean, dakazu resumena, kronika bat inda, hori gaur egunian ikustu dela, talde baten dago, lagundu itxen dago, Bai, eta oin be bai, baina orduan gehiago, askotan taliak bihazeben gero ikusentzunezko materiala, eta euki, eta orduan, telebizioan urtetziak eta jasotze guzti horrek emotezotze material hori eukitzia. Eukin nun klikatu nahi zebanak berak ikustia zuzenian, ez? De repente, dana zan aukera bat. Irabazi, ez irabazi, pasau fase bat, ez pasau, berdin zan. Eixa da talde gehienek asko baloratu zebela, soinu frogia, afaixa, hemen jotia, baina, hori lujo bat. Elgetarrondako lujo bat, eta hoin falta botatzen duena. Herrixa movimentua ekarriko guen, ba? Bai, asko. Nik uste dut, izan dut lehen bai, ez? Ostirala iatzen zen, eta ostiralian zan beste usain bat hemen, ez? Zala, Xarma izen zen irabazle nagusi, eta eskualdekoa, Debagoienekoa barrez Lorwitz Xarmak irabazi hauen aukeria disku argitaratzeko, Gaztelupeko txak egin, baina lehen hau esan dugu, garaixeak hortxe ebitzela aldaketan, besteak beste, emakumeen presentzia esan dugu, baina beste aspektu batera eruen da, autoedizio garaixa etorri zen orduan. Bai, diskua kaleratzeko aukera zen sari bat, ezan obligazio bat. Orduan, Xarmak erabaki zeban autoeditatzea. Berak, eta orduan izan zen, bai gure orokorrian, autodizioa eta autogestioa musikan sartzen zeuan epoka, ez? Horregatik esatia nahi dut, azkenian, danbakazala musika munduan gertatzen zeuanan reflejo bat. Eurak eskatu inotzuen, proposamen hori inotzuen, da zeuek ondo hartu. Naturala zan. Berak zetozen ja hortik. Hortik etorritza ziren sartu behar oin beste gauza bat, hortik zetozen.
Orduan, naturala zan. Gaur egun, musikazale izaten jarraiketan dozue bisok edu dabarik. Gaur egun zelan ikusten duzu panoramia? Desberdin da. Ez beste estilo batzu jorratzen dira, nik uste dut beste estilo batzui garrantzia gehiago emoteko da. Beste publikoa bai, nik uste dut oin jende gaztetxua beste musika batekin daola, beste goze bat dago nik uste dut euskal musikan. Nik usten dut, gauzak komplikatu dirala asko, ez? Gugatoz garei batzuetatik, zeren kriston zirkuito onak, gaztetxietatik hasi, kafe antzoki ezberdin pilo bat, baina, bueno, nik usten dut bez gara jarri behar hain nostalgiko, ez? Bueno, garei arek izan ziren, oin dira beste batzuk, eta bueno, moldatzen joan behar gara. Eta bosgarren danbaka dator, hori da erakusle, badauela, arrobisa egon badauela, ez dakite bosgarrenara begira ze asmo daukatzuen. Gogoak, atoziraleko plan perfektua da, ez, bergara joan. Zoze jan, kontzertu ikusi eta gero gu buelta, formal, elgetara formal. Gu bai dakau asmoa joateko eta plan bada, ostiraletarako plan bada. Bai. Eta zuk esan dozuna, lagun berrixak eta fitxaje berrixak egiteko ere, bai, Osar? Bai, eta gustatzen diren gauzak zein bia dira. Orduan, joan bia da lekuetara be bai. Batzutan pereza sartzen jaku, baina usten dobe bai, bakoitzakin bia da bera berreflexioa eta bere mundua zein du. Ubanez, zelako importantia dan publikoa gotia? Jo, ezinbestekoa. Bai, eta askotan gauza lagatzen dira hola eta galdu itzen dira, eta jendia, bueno, joan bia da gustua gaitxik, joan bia da tariak ikustera, eta joan bia da proiektua bestera be bai, ez? Urriaren 14an seminarixuan espero zaituztegu. Eskerrik asko bada, zeuek bide lagun izeten jarraitzeko, eskatu gero dutzuet, eskerrik asko. Zeuek.